Horri askotan, askoren lanen ezagututa, egun iztegi ezaguterako, horri askotan, hizkuntza bat baina gehiago agertzen dira. Artikulu edo askoren edozen lanaren, jatorria, izaera, guztia, hurbilenak, guk edo eskaguna dira, San Carlos Santemariarenak eta Biasanterenak, oso epigrafe eta item aztertzera. Berrogeiko, kasu honetan, ez dakit, 45 izango diren, edo artikuluak, liburu osoak, liburu zatiak, ezutzaile bezala egitu lana, musiken primatuak, itzaile eta sekulako lana dira. Gutako batek, olako batek eta historiaren pasatzen moduan dut. Gondek egu, eta asko hori denak berabakarri gainera, pixka bat gehiago sakonduz eta gehiago hurbilduz. Hemen euskazute, lan emblematikoak zen persigoa. Asko bizitzena, berak egin dago. Eta gero egin zen liburu bezala bestea. Printzipioz, digitalizatu, hori egin dugu. Eta horregatik da, kalitate mailagatik, gero bilaketak egiteko horrek zeikusi handia behitu. Asko diren liburuak, bere arte, praktikamente, urtean liburu bat argitaratu izan du.